Gaur, plaza honetan bildu gara Oibarko familia eta bizilagunak, udaleko ordezkariak, eta eskualdeko eta Nafarroako hainbat gizarte eragile. Hizkuntza eskubideen behatokia zein sortzen guraso elkartearen babesarekin, hezkuntza sailak herri honetan aurre eskola bat sortzeko eskararen aurrean, jarrera duen jarrera salatzeko. Proiektu hau ongi pentsatu eta ausnartutako zerbait izan da. Apustu serioa eta errealista. Oibarren jaiotza tasak izan duen gorakadari biztanleria finkatzeko landa ingurunea sortzeko eta eraldatzeko beharrari, lana, familia eta bizitza uztartzeko konpromisoari eta laguntzari erantzuten diena. Eta gainera, euskaraz ikasteko eskubidea sustatzen eta normalizatzen duena. Zoritzarrez baina, Hezkuntza Departamentuak baldintzatu eginen du apustu hori. Traba jartzen ari baita, Oibarko familiek zerbitzu hori eskuratu alizatea bermatzeko. 10 familiak eskatu zuten 1-3 urteko seme-alabak Oibarko haurreskolan matrikulatzea. Hezkuntza saila telefonoz jarri zen harremanetan udalarekin. Euskarazko plazen eskaintza dela eta haurreskolaren irekiera baimenik ez dutela emango adieraziz. Izan ere, saileko arduradunaren arabera, euskarazko hezkuntza etapa hasiaz, herrian euskaraz jarraitzeko aukerarik ez dagoenez, ikastetxearen egoera baldintzatu dezake. Egun, Gabriel Valentin ikastetxe publikoan A, euskara irakasgai gisa eta G, dena gaztelaniaz ereduak eskaintzen dira. Eta ez dago D eredurik lerrorik. Horrek ez luke oztopo izan behar aurre eskola euskaraz irekitzeko. Izan ere, gogorarazi nahi dugu Oibarko neskan mutilek eskubidea izan beharko luketela herrian dauden baliabideak erabiltzeko eta euskaraz ikasi ahal izateko. Nafarroako bi hizkuntzak erabiltzeko gai izanez. Aipatu behar dugu 2017an Nafarroako Parlamentuak onartu zuela Oibar eremu mistoan sartzea. Baina hala ere, euskarazko irakaskuntzari buruz Nafarroako araudiak ezartzen duenaren kontra ari dela Hezkuntza Departamentua. Mendigorria, Larraga, Lerin eta orain Oibar. Azken urteotan, Hezkuntza Departamentuak Nafarroako eskualde batzuetan euskararen irakaskuntza berariaz sustatu beharrean, aitzakia desberdinak jartzen ari da euskararen irakaskuntza geldiarazteko edo baldintzatzeko. Hau ez da kapritxozko eskaera bat. Herritar guztion hezkuntza publikoaren oinarriez ari gara, non bizi garen kontutan hartu gabe. Hezkuntza Departamentuari eskatzen diogu 2024-2025 ikasturterako haurreskola martxan jarriko dela bermatzeko behar diren neurriak eta erabakiak har ditzala lehenbailehen.